Nire musikal gustutukona, azken maite izan da, ze ekipo guztien artean kriston roiona sortu zen, eta nola grabatu zen ikusi nahi? Ba, hortxe haukazue. Egun hordan oso ondo pasa nun, bai dantzarekin eta bai aritzekin eta bai grabaketzen zeuden mundu guztiakin, zelkarrekin sortu zen giro bat oso ona eta oso barregarria. Eta bueno, ba, oain ikusiko zuten nola egin zen guztia. Ba, Diego, korte bat daula de abesten hasiko zara. Venga, ba, 5, 4, 3, 5, 4, 3, 3, Zuziribi baino ez gara gu, bata bestien eurrien, melodi bat entzuten da urrunien. Urbiltzen zara esanez, Gabadeik edeko gu, ta bere sekretue